Nelen eskola dago Diamantearen aroa izeneko liburu batean, Neil Stephensonen liburu batean oinarritua. Eta kasu honetan Nel da historia horretako protagonista. Bera jasotzen du liburu elektroniko moduko bat, bera den bezalara egokitzen dela eta laguntzen dionak ikasten eta berrikasten. Eta horri esker, prozesu batean sartzen da eta teknologia hori baliatuz lortzen du pixka bat bere kaxa moldatzea, alduntzea, nolabait. Eta hori da zehazki olako ikastarotan egin nahi duguna. Da, jendeari eskura dituen tresnekin, izan daiteke bereak etxean dituen ordenagailu, tableta edo dakarskinekin, teknologiaren beste bizio bat eman eta horietan alduntzea. Saiatu gara euskara izaten hizkuntza nagusia, beraz euskara ulertuta, etortzeko inungo arazorik ez duzu joango. Animatu nahi zaituzte guztioi parte hartzera, eta Nelen kuriositatea balimakazue, eskertuko genuke egun batean hemendik pasa, eta gurekin arratsalde pasatzea.